Esan bezala 3 asteko bidaia egin genuen, orduan La Pazen hasi, eta gero hor astebete eman genuen, eta Kotxabanbara jaitsi ginen, zonaldeko kalera batera, gero Potosin ere egon ginen independentzia egunean, Txaparen, Txapare zonaldeko kaleroa da, eta bukatu genuen Santa Cruzen. Eta Santa Cruz izan zen, hiriena edo, ez dakit nola esan, nekazal eremutik urrunen dagoena. Eta beraz Boliviaren alde ezberdinak edo ezagutu genituen. Guk kronika batean esan genuen brigadara joatea beti ispiluaren aurrean jartzen zaituela. Zergatik, zuk bertako errealitatea ikusterakoan zurearekin kontrastatzen duzulako, orduan etengabeko konparaketa batean zaude. Orduan denak harritzen zaitu eta harritzen zaitu ere nola ez garen gai gure errealitatetik kanpo beste eredu batzuk edo daudela pentsatzeko, ez? Orduan ikusten duzun guztiak eragina dauka gerora zure praktikan eta zure mundua ikusteko moduan. Justo independentzia egunean, Boliviako independentzia egunean bertan egon ginen, eta gaur egun bizi duten talka nabaria bizi izan genuen. Orduan hori da gehien, edo momentu goren edo esango genuena.